Hezkuntza eta eskolaren ibilbidea. 19. mendean, gizarteak momentu oso ezberdinak bizi izan zituen. Gudak, industrializazioa, klaseen arteko ezberdintasunak, haurra eskolara joateko unea, modua eta era oso ezberdina izan zen momentuaren eta norbanakoaren egoeraren arabera. Esperientzia ezberdinak aztertuta, ohartu ziren, eskola akademikoan edo umezurtzetxeetan bizi ziren haurren garapena etzela berbera. Batak industrializazioa zuen buruan. Besteak haurraren garapena eta ongizate fisiko eta psikikoa. Ondorio guzti hauetatik, haurra bera ikustea edota haurra izan behar dena begiratzeak duen ezberdintasuna azaleratu zen. Egun, hezkuntzan, haurraren garapenaren, ongizatearen eta bera dena izatea ahalbiratzen duen momentuan gaude. Hezitzaileok haurra bera garatzeko beharrezkoak dituen espazio, momentuak, harremanak, komunikazioak, zaintza bere osotasunean. Hau da, esku hartze bateratu eta profesionala eskaintzen dugu haurraren garapen osoa eta orekatua ahalbideratzeko.